Koloretako monstrua. Hau, koloretako monstrua da. Gaur arraro esnatu da. Nahastuta. Ez daki zer gertatzen zaion. Berriro ere bazterrak nahazten ibili zara, esaten dio neskatilak. Ez duzu inoiz ikasiko. Etorri nirekin. Emozioekin nahasi egin zara. Eta horrela, denak batera ez dute ongi funtzionatzen. Emozio bakoitza berezi behar duzu, eta ni den antolatzen lagunduko dizut. Alaitasuna kutsakorra da. Eguzkiak bezala diztira egiten du. Izarrek bezala dirrir egiten du. Pozik zaudenean, barre egiten duzu, salto egiten duzu, dantza egiten duzu, eta besteak ere, pozik ikusi nahi dituzu. Tristurak beti sentiarazten dizu hutsune bat. Itsasoa bezain leuna, egun euritzuak bezain gozoa. Triste zaudenean, eskutatu egiten zara. Ez duzu ezer egiteko gogorik. Amorrua, sua bezala da. Erra egiten du, eta zaila da itzaltzen. Haserre zaudenean, bidegabekeria bat egin dela sentitzen duzu, eta errua gainerako bota nahi diezu. Koldarra da beldurra, eskutatu egiten da, eta ihes egiten du, lapur batek ilunpean bezala. Beldur zarenean, txiki sentitzen zara, uste duzu eskatzen zaizuna ezingo duzula egin. Baretasuna, zuhaitzak bezain lasaia da. Haizeak dantzatzen duen ostoa bezain arina. Lasai zaudenean, poliki-poliki, eta sakon arnaz egiten duzu. Bakean sentitzen zara, hauek dira zure emozioak. Bakoitzak kolorez berdina dauka? Ordenatuta badaude, horrela funtzionatzen dute. Horia alaitasuna, urdina tristura, gorria amorrua, beltza beldurra eta berdea lasaitasuna. Eta orain, ze arraio gertatzen zaio monstruari? Monstrua maite mindu egin da. Agur!